Eta, bueno, aspalditik dakagu pendiente hor DVD famoso bat egitea, gure historia guztiko bideoen montaje batekin eta bar. Eta, bueno, hasi ginen komentatzen hori aukera bat izango otesan ospatzeko 25 urte horrena bideoarena, baina, bueno, ikusi genuen ere lan handia zala, dakagu material asko, baina oso txarra ere bai, VHS azarretan, eta, bueno, pereza pixkat eman zigun egia esan. Eta pentsatu genuen, bueno, ospatzeko beste modu bat, erresagoa eta askoz atseginagoa guretzako izango zala kontzertu batzuk ematea. Etxe lagunak bizitzen diren infernuetatik, urreko abestia maite zaitut, Igna Zazu. Zangu flipatu genuen, bai Durango, bai HZ, bueno, Zarautz, eskedanak izan zian, pasada bat, eta, bueno, gelditu ginean kriston subidoiakin egia esan, eta esan genuen, bueno, ikusi genuen banda informan aldi berean guk ere neurria eman genula, nolabait, eta elkartuko zerbait probatzeko tema berriak, inungo asmo konkreturik gabe, baina, bueno, ikusteko haber lokalean ze itxura emate genuen, ez? Eta, bueno, hola, izan zen, lokalian hasi, pixkanaka inungo presari gabe, abestiak iten. Eta hasiera batian komentatzen genuna 5 edo 6 kantuko lan labur bat egitea izan zala, bueno, zala asmoa. Azkenian hasi ginen gehiago iten, zalantza asko ziala medio ere abestiak ondote zeuden, eta, bueno, aukeratu ahal izateko bintzaten genituen azkenian 13, eta, bueno, azkenian 13ak barroa jundia. Adinaren kontuak edo izango dira, baina, bueno, orain diskotik diskora urte gehiago edo demora gehiago pasatzen da, leheno baino berez beti onda bizirik hor, latente taldea.
Danetik egon da. Esan nahi dut, krisialdiak ere sorkuntza prozesuan eta iruditzen zitzaigun hasieran, bueno, nik eukin hor krisi bat erdian, iruditzen zitzaila gana kaka bat, diskoa, bakarrik abesti bat salbatzen zala eta bar. Baina gero egia da, grabatu genunean azkenen saioa ja estudioan grabatzen sartu da aurretik, osoa entzuterakoan esan nuen, ostra, disko hona da. Ez zitzaien ja, hor ja ikusi nun disko borobil bat zala, egia esan, eta lan handian indeu, baina ikuste genuen eta tarteka komentatzen genuen disko honek badakala zerbait gehiago, osea ez degula disko bat inertziagatik jarraitzen duna, anestesian gandik espero dana. Ez dakit nola esan, beste bueltatxo bat eman diola, bilatzen beste ritmo batzuk eta gauza batzuk. Orduan, azkenean, grabatu genuen, ikusi genuen, eta gure iritziz, oso gustora gelditu ginen. Eta guain, jenderen erantzuna, guain goz, gutxi izan da, porque guain dela 2 aste atera dugu diskoa. Baina egia esan, uste baino positiboagoa, hasieran nola esan dizuten, pixkat esperimentatu degula baita ere ritmoekin eta bar, zaila izango tesan jendearentzat edo, pentsatzen duen. Eta oraingoz, jendea nahiko kritika honak egin ditu bai. Letra honen gatik galdetu behar zidatenian pentsatzen hasi nitzala, pentsatu nuen gehiago ateratzen zain ni galdetzea besteari aberse sugeritu dion, edo ez. Baina, normala da elkarrizketetan niri gero tokatzea, baina da gehiago botatzen dan zerbait, norberaren barruan ze pizten duen, nire barruan zerbait pizten duen, noski. Azaltzea, ez dakit, konbenigarria dan edo hainbeste bide hartu ditzake, baina nik esango nuke, hola hitz gutxitan, beti kantatu izan diogula nolabait, gauza askori, baina ardatz bezala edo beti ehondala askatasuna nik uste gure letraen atzian. Gero eremu askotara eraman da askatasun hori ez, baina. Eta,
nire ustez honek ere nolabait sugeritzen du horrelako zerbait, ze zirkulua da zerbait itxia eta errepikakorra, eta espirala da famili berekoa, baino irekia eta infinitura doana ez. Hurrengo abestia, droga eta violentzia! Askatasuna izan daitekela gure hitzen ardatz bat eta gizakiarekiko kritika izan daiteke beste bat, beti oso presente horre ondana. Nolabaiteko autokritika bat gurekiko eta espezie bezala ere gizakiarekiko, ez. Eta bai, hor hau da poesia egiteko beste modu bat, ez da espirala bezalakoa, zuk esan duzun bezala zuzenagoa edo espizituagoa, baino gaina diskoa aurkezteko erabili genuen kantu hau, eta iruditu ditzaigun oso potentea, muturrean ostiko bat jartzea anestesiaren itzulera aurkezteko, ez? Eta lain genuen, eta oso mezu zuzena, eta hain puri-purian dabilen hondakinen gaiarekin lotuz, eta gure gizakiarekiko kritikarekin lotuz, azkenean zaborra gara atera zitzaigun, barren-barrenetik. Gaina kantu hau egin genuen, estudioan grabatzen hasi, baino 2 aste lehenago. Justu dana geneukala 12 geneuzkan, eta hau izan zana 13. azken ordukoa. Gaina nahiko zaila da jotzeko hauek esan ziaten, honekin, baina egin genuen hor ensaio intensibo bat, eta azkenean hortzea dago. Hasi ginean berez naturalki hasi ginean hori erritmo berriak eta probatzen, noski, zuk esan duzun bezala 26 urte taldearekin, hainbeste kantu egin dituzu, derrepente beste erantzun bat edo beste ultrakomunikatzen bat edo beste kontraesanak bat ez dugu nahi dugu bilatu, ez, beste zerbait aportatzeko, gu ere gustora sentitzeko, eta uste dugu ere publikoak ere eskertzen dugu.